Urtean zarreko hirugarren domekia ospatzen dugu gaur, eta domeka honegaz agertzen da bi jai desberdinak. Alde batetik, kristau batasunarena, eta bestetik, Jangoikoaren domekaren, Jangoikoaren berbiaren eguna. Eta berbare dalata, eta batasuna dalata oso interesgarria da lehenengo irakurgaia. Han agertzen da, Esdras abadie irakurri dauzan gauzak azaldu, eta herria ulertu ahal izateko. Eta zergatik, oso interesgarria da, ez da zer esaten dauan ikusi behar dugune. Zertarako, zergatik eta nola. Askotan betan dugu hau oso zaharra da, ez? Baina handago mesua nolakoa da guretzat. Zertarako esan eban. Eta horretarako sakondu behar dugu gure kristautasuna. Danok gorpuz bateko atala gara. Danok, naiz eta batzuk ez guzten, danok garala. Ezin dugu moztu Jangoikoaren gorputzaren zatitzuek. Eta horretarako evangelioa. Evangelioa esaten dau, jaunaren espiritua nire gainean dau. Jangoikoaren espiritua gure bizitzan dagoela, onartu eta bizi behar dugu. Guztidun betikoa. Zuzendu zeure gogora gure jarduera. Zeure zeme maitean izenean frutu onugari emon daigun. Ez dugu inoiz ahazten Jangoikoaren guztidun izatea, munduko poderekin zerikusirik ez daukana. Baizen eta berez, seme-alaben ondoan egon nahi dauan aita modukoa da. Seme-alabei gure ekintza Jangoikoaren borondeataren araberekoak izan daitezen. Orientazio gisa balio dutzuena. Jangoikoaren borondatea dan guztia. Lan honetan murgildu alizatea, gure bizitzetan Jangoikoaren maitasunari. Erantzuten dutzugula janabaritza. Erantzun bagako maitasun, bizi bagako maitasuna da. Ez dugu ahaztu behar, maitasuna. Erantzurin barik ez da maitasuna. Begitu jauna, begionez gure eskaintzari eta zagaratu izu zure espirituaren indarrez guretzat salbazio sakramentua izan dadin. Eukaristian unionetan zagaratzean aurretik konsagrazioaren aurrien Jangoikoaren mundu eskusana doeak gure esko egon diranak, janere aurkezten dut txaguz. Guk Jangoikoaren eskuetan jarten ditugu. Horrela, santu bihur daitezan, eta guretzat salbazioarako pari bihur daitezan. Otoitzonegaz, fede lanbide bat egiten dugu. Eukaristia ematen daban Kristoren errege presentziari buruz. Alan ez baitz, opariak ez litzatekez salbatekoak izango. Jarraian biziko dugun momentura prestaten gaitu. Igu zure almen handiaren egintza da, gizakiari hilkorrei jainkozko zure laguntza emotea. Eta gure izate hilkorretatik ataratzea. Atanbe, osabide holan gizon baten bidez galdua zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Oiko da, urtean zeharreko lugarren domekako prefazioa da. Iazadiak salbatu gizakia. Barkatu, salbamena Jangoikoaren aragitasuna aurkitzen danez. Jesukristo bide, egia eta bizitza erakusten duzku. Nola bizi dugun jasoten dugun salbazio hori. Eta zer dakarren guzti bizitzetarako. Jangoikoaren aragitzea haren epifania gure egunerokotasunean, gure elezian laguntzeko balio dago. Bere jainkotasunaren indar miragarriaz. Ezagutzen dugu gure aguneak, gure aulesiak, eta horrezagatik jaunak eskoak ematen duzku. Bakotzak bere aulesiaren erorez gaitezen. Kristoren eragitzeak danok deitzen dugun salbamenaren bidea erakusten duzku. Gure bizitzarako, une bakotzean, gizontasuna behar dugu. Jainkozko, guztiduna, bizibarriaren grazia emon duzkuzu. Egizu postu gaitezela beti doa honegaz. Amaitxeko Eukaristia oparien gaineko otoitzagaz zerikusia handia dagoen eskaera batekin amaitzen da. Bertan Jangoikoari eskatzen bagenion eskun geuretatik jaso zezala. Hemen eskatzen dutzugu gemon deiezagula. Ospatu dugun eta sinesten dugun guztiak lagun dezagula be graziaren biziaren garriaren bidez. Egiten duzkun doeaz, haintzan gaitezen,
postu gaitezela. Dorari nahi, postuasuna da eukaristia monjakunaz. Mundu eskunez jaubetzea eta mundua eroate.